Udazken neguak zute sasoia izaten dira Euskal Herrian, baina urten arrisku handiagoa dago bereziki lehorra izaten ari baita. Euri faltak, temperatura altuek eta hegoaizeak beraz, asko errastu dezakete baso zuten agerpena Nafarroan, Arantzako zutea kontrolatu ezinik ibili dira egunotan, eta Bilbon ere bart piztu zen zute bat izan da arasto iturri suhiltzaiek gau guztian jardun dute lanean. Goizeko laurak aldean piztu da sua Bilboko Arraizmendian bigarrenez. Izan ere atzo arratsaldeko 8:00etan mendiaren beste hegal batek ere su hartu zuen. Lehen sutea goizaldeko ordu biterdietan kontrolatu dute. Gaueko 4:00etan beste foko bat hasi zen, beste aldean, Arriseko mendian, baina beste aldean. Betolatza eta Ureta mendi inguruaren gainaldea da gaur goizean erredena, baina suhiltzaileek esan digutenez, inguruko etxebizitzak ez dira momentu bat ean ere arriskuan egon, eta hori dela eta ez dute inor ebakuatu. Momentu honetan sua kontrolatuta dago, baina ez dago itxalita. Azkenean superfizie osoa gutxi gora beraz dira lau hektariak, argomazko lau hektariak. Eta oraindik ere gertaera honen kausak aztertzeko badaude ere, arduraz jokatzeko deia egin dute suhiltzaileek. Justu momentu honetan Euskadin baso zuteko arriskua oso handia da. Gainera, egunotako eguraldi lehorra eta izete handiak mehatxua izan daitezke gure mendientzat. Datozen orduetarako segurtasun sailak bi abisu deitu ditu. Batetik gaur arratsaldetik bihar arratsaldera abisu horia sute arriskuagatik, eta bestetik abisu laranja haizeak gogor joko duelako. Arantzan, Nafarroan itzalitzat.